Apa, gaur errokarratuak ikusiko ditugu. Ez kezkatu ikusten baduzue tituloan bideo hauek direla kurtso oso batekoak. Zer nahi dut esan? Egingo dudana da, erroak hasieratik amaieraraino azaldu. Hau da, lehenengoko bideoan, justu bideo honetan, bada, más o menos, lehenengoko DBH maila, zigarren LH, eta horrela. Bigarren bideoa ere izango da lehenengoko DBH mailakoa, da erroak nola kalkulatzen diren algoritmoarekin, ikusiko dugu lasai. Eta hurrengo bideoak ja dira maila gehiagokoak, bigarren maila, hirugarren maila, laugarren maila, eta bueno, zuek ikusi ditzakezue bideoak aske, eta bueno, nahi baduzu jakin zer dien erroak, bueno, bideo hau ikusiko dugu. Nahi baduzu zer den algoritmoa, bigarren bideoa ikusi. Zer esan nahi du? Ez dagoela zertan bideoak ordenean ikusi. Ikusi bakarrik, gehien kostatzen zaizuen partea. Orain, hau esan da, hasiko gara. Gaur zer ikusiko dugu? Errokarratua. Zer den, nora erabiltzen den eta zertarako balio duen. Hasieratik joango gara. Pentsatu nigaz. Zer da batuketaren aurkakoa? Kenketa, ez da? Ondo. Hurrengoa. Zer da biderketaren kontrakoa? Zatiketa. Badakit biderketa hemen X bategaz jartzen ari naizela. Bideoak, lehenengo maila, zigarren DBH-erako da. Hor, oraindik, neko askotan, biderketak X batekin jartzen dira. Badakit punto batekin ere jartzen direla. Baina, oraingoz, ulertzen gara. Biderketaren aurkakoa da, zatiketa. Eta, zer da karratuaren aurkakoa? Erro karratua. Orain ikusiko dugu nola funtzionatzen duen honek. Bakarrik jakin dala, kontrakoa. Karratuaren kontrakoa da, erro karratua. 5 gehi 3, nola anulatzen dut hau? Ken 3 jarriz, 5 bider 3, zati 3 eginez, ezta? Eta orain ikusiko dugu nola gertatzen den karratuarekin eta berreketarekin. Adibide hau, badaukagu, orduan. Bat, bestaren aurkakoa bada, erroak kentzen du berretzailea, beraz, erantzuna da, A. Beste adibide bat, bi karratu badaukat, erantzuna zein izango da? Bi. Eta badaukaten lau, pentsatu apur bat, izango da, bi. Zergaitik, bi bider bi, dalako lau. Erro baten barruan beti dago bi zenbaki osoren biderketa. Adibide gehiago, egon lasai, orain ulertuko dugu. Erro 16. Zer bider zer da 16? Lau, ezta? Lau bider lau 16. Beraz, erro 16-ren erantzuna, lau. Zer bider zer da 81? Bederatzi, ezta? Bederatzi bider bederatzi, 81. Orduan, erro 81 da bederatzi. Zer bider zer da 50? SR-ez, ezta? Zein da gehien hurbiltzen dena? Zazpi bider zazpi. Pero justo jarritu punto en vez de X, bardin dio. Zazpi bider zazpi, ezta? Da 59. Baina ez da 50. Beraz, ez du erantzunik. Apur bat geldituko gara, behar bada generalin joan naiz eta ez dut nahi liatzea. Jakin behar duzuena da, erro barruan dagoena, izan behar dela emaitza zenbaki bat bere buruarekin biderkatu zenbaten duena. Hau da, bi bider bi, hiru bider hiru, lau bider lau, hogei bider hogei, mila bider mila, horrek dira erroaren erantzun. Erro barruan dagoena ez bada zenbaki bat eta bere buruarekin biderkatuta ematen duen emaitza, erro horrek ez du erantzunik. Oraingoz, geroago bai. Maila honetarako gauza batzuk gehiago ikusiko ditugu eta venga. Orduan, orain, teoria apur bat ikusiko dugu. Errokarratuaren atalak ikusiko ditugu. Gelditu egingo gara gauza bat azaltzeko. Errokarratua da, honen maila karratua delako. Horregaitzik kentzen da zenbaki karratuekin. Zer esan nahi du horrek? Gero erro handiagoak ikusiko ditugula? Bai, gero dago erro kubikoa, erroa laurekin, bostekin, eta horrela, infinitora arte. Oraingoan bakarrik ikusiko ditugu karratuak. Da listo, ez kezkatu, hori da. Zei zen dute erro karratuaren atalek. Marrazkitxoa, ez da, hau, simbolito hau, da errotzailea. Erantzuna da erroa, eta barruan dagoena da errokizuna. Zergaitik azaltzen dut hau, kursan zehar, esaten badut, honen erroa da, edo honen errokizuna da, edo atera errokizun honen erroa. Badakizue zertaz ari naizen hitz egiten. Listo, ez du zailtasun gehiago. Orain, jarriko dut hemen taula hau, ondo egongo litzatekena zuek buruz ikastea. Hau eta hau, badakizue ja, ez da? Taula jakin beharko zetituzketeia da. Ez bada horrela baikasi. Eta hauek, zertarako? Kurtsoan zehar, eta kurtsoan zehar, eta urteetan zehar, hau beti agertuko da. Askotan, ikusiko dugu, adibidez, kalkulatu behar dugula 154 erroa. Da 12, buruz badakigu asko hobeto. Zergaitik da 12? Hemen daukagu, ezta? 12 bider 12 da 154.
Berdina gertatzen da, berrehun eta berrogeita hamaseirekin. 16 bider 16, dalez, berrehun eta berrogeita hamasei, honen erroa da 16. Listo, ez da? Hori ulertu da. Ikusten dugunez, 12 bider 12, ehun eta berrogeita lau. 11 bider 11, ehun eta hogeita bat. Zehatzak dira, horreitik, erro hauei deitzen diegu erro zehatzak. Zer esan nahi du horrek? Erro zehatzak badaude, daudela erro osoak. Zeintzuk dira hauek? Lehen ikusi dugun moduan, erro 50, ez zuela erantzunik. Adibide batzuk ikusiko ditugu. Erro 135, 187, erro 232. Nola kalkulatuko ditugu? Esan dizuetan ez, ezin ditugu kalkulatu. Baina, esan dezakegu aztamuka da, más o menos, nondik nora joan daitezkeen erantzunak. Adibidez, non kokatuko dugu 35? 35 dago, hemen, ez da? 5 bider 5 eta 6 bider 6en artean. Gehiago hurbiltzen da 6ra, baina, horrek ez digu ardura. Zein izango da orduan erantzuna? 5 eta 6ren artean. Beste biak, 87 eta 232. 232 daukagu hemen, 87 daukagu hemen. Zein izango da erantzuna? 16, bederatzi da mar, ez da? 15 eta 16ren artean, bederatzi eta maren artean. Horreik ondo dago. Hau da, erro karratuetaz ikusi behar genuen lehenengoko partea. Ez da oso zaila izan, ez da? Ikusi ditugu osoak eta zehatzak. Horarte oso ondo. Baina, karo, zer gertatzen da? 154 kalkula dezakegu, ezta? Jarri dizuen nik taula bat, eta horrekin kalkulatzen duzue, zenbaten 154 da 12. Baina, karo, zer gertatzen da zenbakia askoz handiagoa denean? Nola kalkulatuko dugu? Horri deitzen zaio algoritmoa. Erro karratua kalkulatzeko algoritmoa. Eta ikusiko dugu horrengo bideoan. Ez du nahi bideoak nahaztea, bideo bakoitzak bere edukia izango du, eta listo. Hurrengo bideoan ikusiko gara, eta venga!